tomorrow. Come with all your silver and your gold, Egyptianite lady. You don't seem like you. Batez be oso erosoa. Nik uste dut hiru umekin gatoz eta nahiko konplikatua da hondartzara hiru umekin juta eta nik uste dela oso erosoa. Etxetik gertu gelditzen zaigu, bertara iritsi zaitezke oinez eta olatu gutxikin eta oso erosoa. Hemen normalean familiak etortzen dira eta niri gustatzen dira eta playa Hondartzao eta ondo eta gainera socorristak bere lana ondo egiten dabe eta niri gustatzen dira eta playa Hondartzao. Hondartza urbana bat, ez? Inguratuta dago, etxez, eta polita da, esaten dute ura nahiko garbia dagoela, eta niri gustatzen zait. Nik uste umeekin jende asko ikusten dutela eta baita igual pertsona helduke bai, ez? Oso esan duten bezala, ez? Bertara etortzeko erosoa dalako eta eguzki hartzen eta nik uste jende asko goten dela. Bai helduak eta bai umeekin jendea. Guztirik dago, familiak aurrarekin eta programa bat dago hemen diskapazitatentzako eta hola, handana, familia, gainera familia. Hona normalean adineko jendea etortzen da, baina ere nire adineko jendea etortzen da, eta bai, ondo. Etorri garanetan ez da ikusten. Beti daulekua, beti ez dakit. Ez da behintzat masifikazio hori ikusi. Normalean bai, baina ni dakit beste hondartz batzuetan bai jende gehiago goten da. Bai, eguraldiak laguntzen badu, bai, ikusten da jende asko. Eta, alaia da, polita da, eta zergatik ez. Bai, goten da jentea, hau iten da bete jenteagaz da, hamakakaz eta hori jente asko. Hemen alkiretan hori ez hamakak eta ulkia batzutan eta hori hemen jente asko goten da. Algortatik baja goten da jente asko. Igual dutxako purua, normalean gu aruntzi pintzen geha astensoretik gertuago egoteko eta onuntzaino etorri behar zera dutxatzeko, inguruan ez dauzko gutxarik. Gustatzen jata, baina olatu gehiago jarriko neban. Bai. Hobetzeko? Ez dakit, nahiko ondo dago, eta hobetzeko, garbiketa nik uste dut ondo dagoela. Eta, aproposa iruditzen zait. Garbitu gehiago. Zehango bastarretik apur bezikina badago.